Baserriaren gatik dira Aitor Mendarte eta Igor Argini. Aitarena jaso zuen herentzian Imanolek, Trinkete. Metro eta 80-etik gorako mutil puska da Jon, baina denek deitzen diote Juancho. Michael Jacksonen Thriller diska famatura ezagutzen edo ahoskatzen etzekiten umemokoek Mikeli Tilei jarri zioten. Hizketan ari den honi oso gutxik deitzen diote Enekoitz. Akordatzen zeate Steven Spielbergen film famatura Ete, ba berdinak dauzkat nik inizialak. Badira izen ez diren izenak, direnak eta ez direnak. Ez izenak badira gizarte baten isla eta badira hizkuntzaren bizigarri. Ez izenei heldu zaie askotan humoretik, heldu zaie ironiatik, baina adituek diote haien erabilera jaitsi egin dela. Jaitsi egin da ohartuta ez izen horietako asko mugan dabiltzala. Mugan, jazarpenaren mugan, eta ukitzen dituztela baita generoaren arrakalak.